Vamos lá, minha gente! Acabou a agonia! Agora é festa! Como não colocaram topeira na barca de... Brasili buruz hitz egitean, beti tortzen zaizkigu gauza berdinak burura. Samba, futbola, karnabalak, beroa, hondartza, baina hori dena Brasilen errealitatearen zati oso txiki bat da. Brasilgo Errepublika Federala munduko 5. herrialderik handiena da, eta 2. lurren banaketa desorekatuari dagokionez. Guk ezagutzen dugunarekin alderatuz, Espainiaren azalera baino 17 aldiz handiagoa da Brasil. Brasil, munduko lur kontzentrazio handienetariko bat duen herrialdea da, latifundiorik handienak dituena. Kontzentrazio eta produktibitate ez hori, gaur egun arte iraun duen gizarte desberdintasunaren oinarria da. Esaterako, aberatsen 5%, herrialdearen 85% beste diru sarrera du, eta nekazal produkzio enpresen 1% nekazal lurren erdiaren jabea da. Datu eta evidentzia hauek argi erakusten dute, birbanak eta neurri batzuk gorabehera, Brasilgo gobernuak ez diela desberdintasunei modu estrukturalean aurre egin. Horri aurre egiteko, 1984ean, Brasilen nekazaritza erreformaren eta justizia sozialaren alde borrokatzen duen nekazarien mugimendua sortu zen, MST, Movimento dos Trabalhadores en Terra. MST, 2 milioi pertsonako herri mugimendu bada gaur egun. Brasil osoan lurraren banaketa demokratikoago eta elikagai osasuntsuen ekoizpena helburutzat duen herri mugimendua. Bidezkoago banaketa batera iristeko, produktiboak ez diren latifundio edo eta ingurumen krimenak dituzten lurrak okupatu eta kanpamenduak sortzen dituzte. Kanpamendu horiek sortzean, MSTek osasuna eta hezkuntza bermatzen du lehenik eta behin bertako familiendako. Hortik, lurrak lantzera pasatzen dira, elikagaiak ekoiztu eta kooperatibak sortzen dituzte, komertzializazioaren bitartez beraien bizi kalitatea hobetzearen helburuarekin. Honekin batera, brasildarren egunerokotasunera elikagai osasungarriak eskaintzea da MST-ren helburu garrantzitsuetako bat. Horregatik, beraien lurretan eta kooperatibetan elikagai organikoak ekoiztea bultzatzen dute. Mundukidek, 2008 urteaz geroztik, MST taldearekin dihardu lanean Brasilgo hainbat estatu desberdinetan. Bertako asentamendu eta kanpamenduetan bizi diren pertsonekin lanean. Kooperatibak sortu, ekoizpenak kudeatu eta industriak sortzeko prozesuan laguntzea da gure helburua. Beraien ongizatea eta garapena bilatu bizitza kalitate duin bat lortzeko. Estatuaren arabera, errealitate desberdinak ikusi ditugu, eta lan egiteko modua ere desberdina da. Baina orokorrean, guk gure kooperatibetan lortutako lan esperientziarekin, bertan beraien hastapenen gestioan parte hartzen dugu. Horretarako, hainbat formakuntza, bilera eta ekintza egiten ditugu elkarlanean, beraien kudeak eta gaitasuna hobetzeko. Kooperatibak sortu, industriak hasi eta komertzializazio kate baterako pausoak eman dituzte, beraien errealitatea guztiz aldatuz. Honek eguneroko bizitza kalitatea hobetzeaz gain, komunitatearen garapena dakar. Gaur egun, asentamendu eta kanpamenduetako gazteak teknikoki formatuta daude. Lan aukera onak dituzte, autogobernatutako lanak, modu kooperatiboan eta beraien komunitatean bizitzeko aukerarekin. Hori dena MSTek lortu du, beraien indar politikoa erabilita eta beraien baloreak beti aurrean jarrita. Pertsonalki alde batetik errealitate baino bat izan da. Hasteko, Brasilera etortzea, hizkuntza eta kultura guztiz ezberdin batekin. Munduan, guk beste aukera ez dituzten pertsonak daudela badakigu, baina beti ere urrundik ikusten dugu errealitate hau.
Hona etorri eta egoera bertati bertara ikusteak pertsonalki gauzak aldatzen dizkizu barruan, lehentasunak aldatzen dira. Bestetik, MST-a bertati bertara ezagutzeko aukera daukat. Indar handiko herri mugimendu bat da. Aldaketarako konpromisoarekin, justizia sozialaren bila, beti kolektiboaren ongizatearen helburuarekin. Beste edozeren aurretik. Ingurumenaren zaintza eta elikagai osasuntsuak ekoizten, agroekologia eta solidaritatea banderatzat duen taldea. Mundukiden lan egiteak, beste mundu batera begiak ireki dizkit, eta inflexio puntu bat izango dela nire bizitzan argi daukat. Eta horregatik beti eskertuko ditut, bai Mundukide, bai Ulma, aukera hau eskaini izanagatik. Nire aldetik, jende guztia animatuko nuke esperientzia honetan parte hartzera. Bizitza aldatzen dizun esperientzia bat.